Bideo honetan ikusiko dugu nola instalatzen eta desinstalatzen den Corubrix. Horretarako joan beharko dugu gure drivera eta gure driven gehitu beharko dugu kalkulo edo sortu beharko dugu kalkulo orri bat. Kalkulo orri honetan joan beharko dugu luzapenetara, erderaz extensiones, eta hemen goian daukagu gehigarriak eta eskuratu gehigarrietan eman beharko dugu descargar complementos. Hemen eman beharko dugu edo idatzi beharko dugu Corubrix. Corubrix hementxe daukat, eta hemen agertzen da. Corubrix da tresna bat Jaume Feliuk garatu duena, eta klik egitean instalatzeko aukera ematen digu. Baita ere hementxe daukagu, beste informazio gehiago tresna honi buruz, zertarako balio duen, zein nolako baimenak eskatzen dituen, eta abar. Nik zuzenean joango naiz instalatzera. Esaten dit, preparatzeko, zeren hasiko gara instalazioarekin. Bale, orain eskatzen digu a ber kontuan, gehitu nahi dudan, tresna hau. Eta esaten du, nire kontuan sortu nahi dudala. Zein nolako baimenak eskatzen dit, eta nik baimendu behar ditudala hauek guztiak. Orain hasiko da instalatzen, nahiko azkar instalatzen da hau guztia, eta ya está, sortuta dago. Ja itxi dezakegu, hemen agertzen da desinstalatzeko botoia, horrek esan nahi du instalatuta dagoela, eta etortzen baldin bagara honetara, luzapenetara, hemen ikusten dugu, agertzen dela ja aktibatuta. Batzutan agertzen da mezu bat esanez aktibatu behar dela, Corubrix. Aktibatzeko aukera galdetzen baldin badugu, ematen diogu baietz, eta listo. Ziurtatzeko dena ongi instalatuta dagoela, ixten dugu kalkulo orri hau, irekitzen dugula berriro, eta luzapenetan agertzen zaigu ja enable Corubrix, lehen esaten ari nizuena. Hau egin beharko dugu, aktibatu beharko dugu Corubrix, eta orain aktibatuta dagoela. Eta dagoeneko ja Corubrix hemen instalatuta dago. Ja agertzen da, ematen digu aukera, hizkuntza aldatzeko, aukeratuko dugu euskeraz, eta horrelaxe. Aktibatuta dago eta dena prest, martxan jartzeko. Bale, orain ikusiko dugu nola desinstalatzen den Corubrix. Horretarako, etortzen gara luzapenetara, gehigarrietara eta kudeatu gehigarriak. Honetan ikusiko dugu instalatuta daukagun bakarra da Corubrix, ematen diogu desinstalatzeari. Hartuko du tartetxo txiki bat, eta behin bukatzen denean, ja ez dago, ja está, desinstalatuta dago. Etortzen baldin bagara luzapenetara, ja desagertu da hemendik ja Corubrix.